ostegunetan, 15ean behin stop egiten dugu, geratu egiten gara, eta barrura begira jartzen gara, eta horretan laguntzen digu ongizatean aditu den saioa, Garmendiak saioa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ba horixe ez, askotan gurpil zoro horretan gabiltzala, buruan non daukagun ere ondo jakin gabe, eta zuk zenbat aliz esaten diguzun, ezta? Etorri momentura, gelditu, eta kontzientziaz bizi, ezta? Zenbat kostatzen zaigun. Esaten erresa da, nik uste dut, inor gutxi egongo dela, horren kontra edo hori onartuko ez duenik, baina gero, egunerakora etorrita ze zaila den saioa. Oso zaila da, zen bizigian gizartia, dikua oso azkar, eta bagu azkartasun hortan sartu itegea, eta hotxe guaz, ez? Orduan, piloto automatiko batian guaz, eta oso kontziente ez gea gauza askotaz, eta inertzia funtzionatze dugu asko, ez? Bai. Baina tira, tarte honetan mintza saiatzen gara inertzia itatik ies egiten eta pausaz gauzak egiten edo behintzat ahal egintzen eta zuk horretan ematen dizkiguzu estrategiak ere, astero ekartzen dizkiguzu, pixka bat hausnarketa horretarako gaiak ere eta aste honetako ere, ezin interesgarriagoaz, aipatzen zenuen ez, inertzia jarreta piloto automatikoan bizi garela eta hor, non geratzen dira, esate batera, sinesmenak, ezta? Hori da, aste honetarako proposatu nahi diguzun gaia, sinesmenen inguruan arituko gara gaurkoan saioa. Bai, eta sinesmenen gaia oso gai garrantzitsua da, ze funtzionatze dugu asko ditugun sinesmenekin. Bai? Eta nola oso inkonstientekin guazen, hor barrun ditugu oso sartutak eta ez gara kontuatzen, baina hoien arabera funtzionatze dugu. Bai? Eta oso garrantzitsua dira. Nola deskribatuko zenituzkezuk sinesmenak? Zer dira sinesmenak? Nik uste dut denok daukagula ez, hor buruan alako sinesmenak esan, bai, badakitzer, baina gero horri hitza jartzea ez da erresa izaten, nola konkretatu ez? Bueno, sinismenak, eta gero sinismen mota desberdina delako, gero ikusiko dugulako, baina zer da, sinismen bada azkenean, gure buruz, gure inguruko jendiai buruz, bizigia mundu honei buruz ditugun pentsamentuak, iritziak, ideiak, hoi da, ez? Azkenean guk sinismen hauek gure haurtzarotik hartzen ditugu, ez? Dia eredu mental batzuk, azkenean jaso ditugunak, bai? Eta horren, segun ze jaso dugun, horren arabera funtzionatze dugu, ez? Egitea da, sinismenak, geota denbora gehiago euki sinismen bat, geota indarra hunditu dakala, ez? Orduan, sinismen hori aldatzea, askotan, ez da erresa. Ez da erresa, denbora asko damakiulako sinismen horrekin, ez? Orduan, Baita, askotan modu arrazional batean behar bada hautsi nahi dugula sinesmen horiekin, baina benetan haustura hori gorputzera ekartzea, egunerokora ekartzea ze zaila den, ez? Hain txikitatik barneratuta ditugun sinesmen horietaz ari garenean bintzat. Ez que behitze batean, oiana, guk hartzitugula egi absoluto bat bezala. Osea, gutzako sinesmen horiek dira gure egia, bai? Eta batzuk inkluso ez ditugu zalantzan jartzen. Guri hori erakutsi dute, hori dakagu barneratuta, eta horrekin funtzionatze dugu. Orduan, kontuz. Pixka bat, badira mekanismo bat behar da, ez dakit, biziraupenerako mekanismo bat ez dela, esan dizut, hain ziurgabea da bizitza hau ez, batzutan, nahiz da artifiziosoak izan, behar ditugolako segurtasun batzuk izan, nora eutxi izateko ez, eta kontentzio hori pixka bat egin diezaguten behar bada? Bai, adibidez, hor sartzeia, aipatu tenian leheno, sinismen mota ezberdina daude ez, eta batzuk dira, kasu honetan, kanpoko sinismen batzuk, bai? Batzuk daude, diala, sinismen kulturalak, sinismen sozialak, erlijio sinismenak, oie behar ditugu, ez? Azkenian, horrek ematigulako ere bai, sinismen horiek, lasaitasun bat, edo, bai, horiek behar ditugu. Osa, guk sinismen batzuk eukitzea, behar ditugu, pixka bizitzontan funtzionatzeko, ez? Gero bakoitzak ikusko duzea alorretan, hori da, izan daitezke, politikoak, sozialak, erlijiosoak, zuk esan bezala, alor desberdinetan topatu ditzakegu, ezta? Hori da, gero beste atletik amazkagu, barruko sinismenak zango genukena, ez? Diala, norbeak barrutikan sortzeitun sinismenak. Nola sortzeitugu hau eguaz egun, ze esperientzi izan ditugun,
ze gertakizun izan ditugun bizitzan. Gertakizun horiek nola interpretatzen ditugun, bai? Oia, sinismen pertsonalak dira, bai? Haurtzaroan ze gertatu zaigu, ze gertakizun izan dugun arabera, guk sortzen ditugu sinismen batzuk. Horiek izango dira barruko sinismenak, ez? Horiek ere indarra handia daukate. Bai, gu sortutako, gure esperientzien ondorio sortutakoa dira, eta hau ere indarra handia dakate gugan, ez? Gero, beste sinismen bat, eta hau da asko erabiltzen dana, da sinismen mugatzaileak. Eta hau, zeuro, identifikauta sentituko zela hoiana. Zenbat sinismen mugatzaileak ditugu, bai? Hauek bai, dia, esperientzien bidez, eraikitako sinismena dira, bai? Eta ite igutena mugatu ite igute, bai? Hauek indarra ikaragarria dakate, oztopo bat ezela, jartzeko guri, indarritugun gauzetan, bai? Orduan, asko funtzionatze deu mugatzaile hauekin, pila bat, bai? Adibidez, imaginatu, eta hola, esaldi batzuk, ez? Ateite zeizkiula, imaginatu, oain oso nahi dezu hasi, ez dakitze ikasketa egiten, bai? Eta zure burua izate jozu, baina ni baina heldua naiz ikasketa hau hasteko, eta baina ez da garaia, edo zezinizmen gehiago, pues oain berandu egida gauze, ani naizena aldatzeko, o este balio hau iteko, imaginatu, ondala, hartzaroan, imaginatu txarra zinala, ez ainabila ez dakitze iteko, eta oain pentsatu dugu, oain ez etela balio, gauzatek ez dakatzen ikusia oain egorakin, imaginatu, ni enitzan trebia, haurtzaroan, matematiketan, enitzan ona. Eta nila, sinismenaren, sinismen eta realitatea da zan, kasu hortan. Baina gaur egon ez du zertan ez ona izan matematiketan. Igual gaur egon ikasi dut eta ona naiz matematiketan, bai? Osea, esaldi asko ditugu oso barnerautak, bai? Eta horiek asko mugatzi gute. Mugatzaileak behar ezateo, ez? Osea, ez digu uste mugatu iteigu eta gehatu iteigute, ez? Orduan, Ez aurrera ez atzera geratzen gara horra, ataskatuta bezala, ez? Oida, hor gehatzea, ez? Eta gero botatzen ditugu esaldi horiek oso barnerauta dazkaunak, eta orduan, moztu iteizu, bai helburuak lortzeko, ditugun ametxak, ez? Deneako, ez? Hor, taka. Etortzen zaizu esaldi hori, eta moztu iteizu, ez? Eta erabili behar ditugunak, eta oso gutxite deu, eta ikasi beharko genukena, buelta ematen, mugatzaile horiek indartzaileak lortu, indartzaileak izatean lortu. Sinismen indartzaileak dira guri indarra emate egutena, ez? Mugatzaileak dian bezala, mugatu ite egutenak, eta ez egutenak guzten, gure helburuak eta ametsak eta lortzen, bai? Indartzaileak dira, indarra emate egutenak, helburu horiek lortzeko, proposatzen ditugun helburu horiek, gauzak, bai? Horrek ite egutena dira, sinismen hauek bultzatu, ez? Eta, adibidez, zeintzu dira sinismen indartzaileentako esaldi batzuk, pues, adibidez, ni gai naiz hau egiteko, edo aldaketa bat iteko pres nago, edo, zatik ez, proposatzen naizena iteko gai naiz, hori dira, sartu behar dituten esaldiak, ez? Hori dira, nire sinismen indartzaileak, ez? Launduko jatenak, lortzen, jarri dituten helburu horiek, ez? Baina aldaketari egitea ez da bat ere, batetik besterako urrats hori ematea ez da hain erraza, ez? Zuk esan duzu bezala sinesmenak oso erratuta ditugulako, eta hor, ahalegin handia egin berda, ez? Batetik bestera jauzi egiteko. Hori da, lehenik eta beti inarreuna kontzientego bizi. Beti esaten berdina, eta beti, aspertu itez gai honekin, baina egia da, ez? Baina hala da, porque ni bestela, joiana, nola inkontzienteki funtzionatzen deun, eta ondo dola, ze gauzazko inkontzienteki teitugu, bai? Porque hala da. Baina, pixkat etorri behar dugu, bai? Honea, bai? Eta pixkat kontzirego, porque ni inkontzienteki baldin manu denbora guztin, sinisme guztiagun ere barrun daude. Eta arduni automatikoak nihua idei guzti horiekin pentsamen sinisme guzti hauekin nihua. Eta horiekin funtzionatzen. Kontzientego baldimano ni kontuatu iten naiz. Bai?
Nei automatikoki ateako zaitena da, helburu bat jartzen, eta, baina nik hau ez dut lortuko. Beldurra dakaulako, gure inseguridadia azkaulako, baina nik konstiente dago baldimano, eta konstientego bizitze baldima naiz, esango jot, zatik ez? Ni saiatu ingo naiz. Hori, zatik ez ingo ez, karo, helburuak realista jarri behitugu, kontuz. Hori garrantzitsua da, ez? Baina oso garrantzitsua da, hori ez, lehenik eta bin konstientego bizitzea. Eta gero kontuatzea, ostra, zein da dakaten sinesmen mugatzailea? Ikusi, Eta gero aldatu. Hoi gero, ariketa bat, oso, ne baldin batzu, oso erretxa da egitea da. Hartu, ze sinismen mugatzailea daka, eta idaztezu horri batia. Nere sinismen mugatzailea. Eta gabitezu, zein da nere sinismen mugatzailea honen ondorioa? Adibidez, imaginatu, nere sinismen mugatzailea dela, nere adinak inoain ezin detela hasi, ez dakizte ikasketa egiten. Nere sinismen horren ondorioa ze izangoa? Naizela hasiko ikasketa hori egiten, Nola eman diezaioket buelta sinismen honei? Nola jarri ezaket sinismen berri bat? Nere burua izan da, ez du axola, ze adina dakaten, nik saiatu nahi den, eta hasiko naiz ikasten. Ikustezu? Nola ite dugu aldaketa? Baina guzti hau iteko, nik kontuatu behar dut, eta konstientego egon diet, eta naturalizatuta daukazun sinesmen hori, pixka bat desnaturalizatu behar duzu, ez? Distantzia bat hartu horretatik, eta begirada objektibo batetik begiratu, ez? Hori da, eta bestia hoian are bai zalantzan jarri. Zatikan guk badaude batzuk, adibidez, herri sinesmenak, ez? Herri sinesmenak dira, guk entzun ditugun kontuak, kontuak, baina guk entzunen ditugu, guk ez dugu oi bizi, baina guk hartzitugu egia absolutua bezala, Orduan, hauek, badia sinismen batzuk guk zalantzan jarri behitugunak, zer gero badago baita ere, elkar bizitzaren izenean baita ere saioa, sinesmenen talka bat ere, ez? Azken batean, kultura bakoitzean, edo kulturaren joan gabe ere, familia bakoitzean ere, badadelako egiteko modu batzuetatik sortu diren sinesmen batzuk, eta batek oharkabean erabat naturalizatu ditu, eta bizi ditu sendotasuna handiz, ez? Hori horrela da, nere inguruan, nere bizitzan horrela egin dudalako, baina gero, behar bada, beste pertsona batzukin elkar bizitzan ari zarenean, beste horiek ere badatoz, beste etxe batzutatik, badatoz beste egiteko modu batzutatik, beste sinesmen batzutatik, eta haienak ere, egiak dira haientzat. Hortaz, hor, talka horretan, zen malgutasunekin jokatzeko gaitasun dugun baita ere garrantzitsua, ez da? Kuestioa da guk ze jaso degun, guk hori arte deula egi absoluto bezala, guk ez dugu, esan nahi, nire gurasoek erakutsi da diate, ez dakitze erakua dala, nik hola pentsatzen. Orduan, ni sinismen horiekin dihua, ez? Orduan, hori, azkenian, hartze deulako egi absoluto bat bezala, baina ez da benetan egi absoluto bat, da, nik ze jaso deten ere, da pixkan dik gustatzen ere jartza betaurrekoen adibidia. Ni ze betaurreko jarteitut, nola ikusteten, nire ingurukoa, nire mundua, segun ze betaurreko jarteituzun, erabatea beste ikuste dituzu, ez? Segun ze sinismen dituzun, funtzionatzen ere erabatea, edo bestea, ez? Orduan, netzako positiboa da, eta beste adibidea gustatzen daitela jartzea, esatea guk gehala, netzako mobil baduzela, dakagu tarjeta sin barrun, Orduan, tarjeta sin horrek daguka bere datu dazka, guk ere dakagu gure sinismena, gure datu horiek ditugu. Orduan, batzutan, tarjeta SIM hori, igual, ditu aplikazio batzu mobil batek, ditu aplikazio batzu ez dianak ibiltzen. Nik konparatzen gukin bezala, gurazkau sinismen batzuk igual, teizkitela konbeni, o betela aldatzea beste batzun gatikan. Orduan,
da hori jarri, kontuatu zer da zenekin funtzionatzen, ze sinismen ditugu, eta batzuk aldatu behar ditugu, gure onurako, Zana, asko dialako mugatzaileak, bai? Eta behar deuna da, sartu, komeni zaizkiduna, guri ondo ite eguten sinismen indartzaileak, ez? Orduan, zalantzan jartzia garrantzitsua da, ez esatia, nik sinismen hau edazkat, eta nekin funtzionatzen, eta ikusi besteek ere nola funtzionatzen dute, eta zalantzan jarritzuriak ere, ez? Pixka bat? Bai, horrekan, ez da? Dago pixka bat kontua, ez? Alde batetik, ziurtasun batzuk ere behar ditugu bizitzan, eta zenbaitunetan are gehiago, ez? Baina, aldi berean, malgutasunez jokatzen ere jakin behar dugu. Gero badago, horrere, ez dakit, sinesmenei nola eusten garen, bakoitza nola harremantzen den bere sinesmen horiekin ere, horrere nolakotasun asko daude, ez? Batzuk izugarrizko dependentzia dute behar bada, zure buruaren duzun, ez dakit, autoestimu edo ziurtasun mailaren baitan, batzuk etxian sinesmen batzuri lotzen dira, izan daitezke bai erlijiosoak edo bai politikoak esate batera, eta ez dute hortik mugitu ere egin nahi hori delako pixka bat beraien bizitzari zentzuak hasik ematen diotena, bere bizitzaren zutabez, eta hori zalantzan jartzen baduzu, euren izatea bera ere kasik zalantzan jartzen duzulako, ez da hor, dependentzia maila hori ere, kontutan hartzekoa, ez da, saioa? Bai, eta gero azkenian, zer da errexago ere, Oiana, azkenian, ni funtzionatzea dazkaten sinismen hauekin, ez? Eta horiekin aurrea jutean ere bizitzan zehar, errexo da, zalantzan jartzia baino, sinismen hauek, eta aldaketak iten hastea baino, ez? Azkenian, eta gu hola xegea, ez? Nahi dugu dana aldaketak asko kostatzei egitea, ez? Bai, perez handia ematen digute. Hori da, orduan, bani siniz, bado jendia zatea, baina ni hola naiz da, hau hola da. Ez dut aldatuko, hori da azkenian errexena, ez? Aztea zalantzan jartzea sinismen bat, banik ezate, bani hau erakutsi jate, hau da dakaten sinismena, eta hori errexo da aldatzen aztea baino, ez? Baina nik, eta berriz ez, oso garrantzitsua da, badaude sinismen batzuk, sinismen batzuk, ez diguten kalte egiten, baina badaude, asko, eta ni funtzionatzen bat, esan nahet, mugatzaileekin asko, hori aldatzen zaiaten behar dut, eta indartzaile horiek sartu, ez? Azkenian, kalte egiten nahi zaizkit, ez? Orduan, horiek pixkat aldatzea, konbeniko zen, ez? Egia da, egia dela, badela territorio bat, hasiera batean, ez dakit, beldur pixkat ematen duena sartzea ere, ez? Sinesmenen esparru hori oso intimoa delako, baina egia da, zuk esan duzuna, asko eta asko oso mugatzailea dela, eta, hor pixka bat objektibo dasunez begiratzen hasi, eta ohartzea benetan mugatzaile direla, eta ez dutela zertan horrela izaten jarraitu, askatzailea ere izan daiteke arintzea handi bat baita ere, sinesmen horiek gainetik kentzea, ez? Baina beldurra mati horreke bai. Zatik gana egea, hoxe, lanketa bat iten, gure sinismen horiek, horrek, noa emango igu, ez? Noski dela, askatasun bat lortzea eta liberazio bat da. Sinismen mugatzaileak jota gutxillo baldin mazkazu, hobeto funtzionatuko zu, hobeto jungo zea, indartzaileak gehiago baldin baitzuzu, horrela onduko izu, indarra emango izu, bai, eta zuen helburuak eta lortzeko gaitasun emango izu, baina, klaro, aldaketak ze beldurre mati guten, ez? Eta orduan, batzutan, lehen esan dutena, nahi jode geatu, nire sinismenekin bai mugatzailea dira, baina hauxe naiz ni, hauxe da nik erakutsi jaten eta, ez? Dakatena barrun, eta horrekin funtzionatzet, ez? Gaztelera asko esaerak dio bezala, ez? Malo conocido, mejor malo conocido que bueno por conocer, hori da terriblia, terriblia. Osea, horrekin asko funtzionatzen, hori nahi jo eta hau, ez? Kontrolatzen, azkenian da kontrolatu itzezula, bai? Hau ezagutzen be, honekin gehatzen, ez? Nola ba? Ez eta kalterako izan, ez da? Karo, eske txarra baldin bada eta kalteako baldin bada horri buelta eman behar dio. Aldatu behar deu, ulertzen. Baina, klaro, hori asko kostatzea egitea, asko. Tira, baina, merezi duten gauza guztiek, edo ia guztiek bintzat, lan mardula izaten dute atzetik eta honek ere bai, beraz garkoan esango dugu, stop,
kontzientziaz hartu gure bizimodua, eta gaurkoan begiratuko diegu sinesmenei, eta saiatuko gara, bari, zuk ondo esan diguzun bezala, azaldu diguzun bezala, mugatzaile diren sinesmen horiek alde batera uzten, bazterrera uzten, eta hainbat hori da, indartzaileak bide arraztuko diguten beste sinesmen indartzaile hoietan arreta jartzen basaioa. Garmendia, mila esker beste ostegun batez gurera gerturatzera batik, esan? Nahi dut, esaldi batekin bukatzen, gustatuko litzaideake, uste baiaztu, noski baiet. Oso esaldi politia dalako. Guatu, zuk duzula zure bizitza aldatzeko ahalmena. Begira. Hola. Ze polita. Indartzailea, aldi berean. Saioa, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei, mila esker.